Bueno, lehenik eta behin ongi etorriak, aldun dira. Gaurkoan beste behin ba, urtero bezala Antiguako, Zumarragako Antiguako ermitan ba, ospatzera goazen zikloari buruz hitz egitera gatoz. Gurekin da Zumarragako alkatea, Mikel Serrano, eta baita iraileko hainbat larun batetan parte hartu duten artisten aukeraketa bat, ez? Gurekin daude Aitor Imaz, KUP koru edo taldeko lehendakaria, Juan Mari Beltran, Soainpeko Oinuak espektakularen izenean, eta Xabier Zaberio Alos Kuartet taldearen izenean. Bueno, nire aldetik eta sarrera moduan bakar-bakarrik esan uste dudala beste behin hain espazio magiko honetan ba, lortu dela eta lortu dugula oso programa bitxia eta berezia planteatzea, ez? Egia da ez dela nahiko ezaguna guk nahiko genduken bezala espazio hori irailan ematen duen magia guzti hori benetan izan beharko litzatekelako oraindik ere popularragoa eta zabalagoa. Batzuk agian esango dute hobe horrela eta gorde dadila misterio hori, baina nik uste dut azaldu beharrean gaudela eta azpimarratu beharrean gaudela benetan une magiko bat dala, ez? Ez dakit zenbat edizio izan diren alkatea. Hogeita hamabost urte. Irailan benetan une goxoak, bitxiak eman dizkigun zikloa da. Tradizionalki Aldundiak Zumarragako udaletxearekin batera antolatu izan duena. Eta urten gainera, ba, bizkate, ausardi handiagoarekin izan ere, uste dut izango direla... Bost eta bat, sei. Sei kontzertu orotara, beste urtetan, baino agian kontzertu bat gehiago. Eta nire aldetik beste zer ez nuke gaituko, simplemente desear que realmente sean unas jornadas estupendas como el propio espacio invita a que suceda. Creo que se ha hecho una gran selección de espectáculos y de eventos y de encuentros culturales con mucha referencia local y guipuzcoana, con mucho talento local, de grupos y en algunos casos espectáculos que ya están siendo trabajados y que ya tienen alguna trayectoria y que van a llegar en un punto de madurez estupendo a la Antigua de Zumarraga a representarlo, a mi modo de ver, como en ningún otro sitio se puede representar, porque es un sitio, y me consta que muchos artistas, mujeres y hombres en Guipúzcoa, en fin, tienen auténtica pasión por el espacio y auténticas ganas de desarrollarlo allí. Así que por mi parte nada más, le paso la palabra al alcalde, a Mikel Serrano. Ba, eskarrik asko Deniz, eta eskarrik asko gerturatu zaten guztiok, nik uste dute bai, aurkezpen honekin batera ere bai, areta handiagoa egiten dela, ez? Antioko musikaldia, bertan parte hartuko dezutenok, zuen proiektuaren pintzelada txiki batzuk emateko aukera izango dezutelako, ez? Eta horregatik, eskarrik asko bihotzez. Gure partetik harrotasunez esaten dugu, ez? 35. urte hurrena kumplitzen dugu aurten, 35 urte dira, Antion programatzen ari gerala, kalitatezko musika, eta honekin batera ere bai esanguratsua dan, 1984ko irail hartan eginiko Foru Aldundiaren eskutik egindeko postuarek, ba, 35 urtetan zehar segitu izan duela, ibilbidea izan duela, eta urtez urte kalitateaz gainezka daukagun egitarau batez jantzia daukagulako, ez? Zergatik esaten dut hau, Zumarrak Foru Aldundiari asko zor dio, garai hartan 15 aldia zentralizatuta zegoen Donostian, eta gurekin batera, Zarautz, Zumaia, Oñati, Tarte, Deba, Tarteko, 4-5 herri izan ginen hautatuak, Gipuzkoako barne aldean 15 aldia pixkate zabaltzeko, edatzeko, eta honekin batera musika kultu hori Gipuzkoan zehar barraiatzeko. Eta horregatik, eta esan duten bezala, eskerrak eman izan ditut urtero, Foru Aldundiak garai hartan egindako pauso aregatik, baino gaur egungo Foru Aldundiak ebai zinez uste dulako, eta diputatuaren hitzetan ala ulertzen da, zinez ulertzen dulako eta postua erabatekoa dalako, kalitatezko musika hori ere bai entzun ahal izan daikela, Antioko baselizan, gure altxorrik preziatunan, Gipuzkoar guztion
altxorrik prestatunetariko bate hortan, ez? Musika entzutea bertan izandako harri eta egurre kilibe horrek oso kalitate honeko musika notak eta guztia entzuteko aukera daukagu. Hori artistek beraiek esan izan dute eta bertatikan pasatu izan diran artista askok, ez? Eta artista asko hoien tarten izan ditugu Aino Arteta, 1981 urteko musikaldi hartan bertan parte hartu izan zuelako. Eta honekin batera ere bai talde ezberdin ugari izan ditugu, ez? Are Malekian violinista internazionala ere bai armeniarra gurean izan genuen, gurean izan ditugu ere bai Kalakan taldea 2013 ekitaldian, eta horrekin batera beraiek grabatu zuten bere mundialki izango zuten promozio mailako bideoa bertan izan genuen, eta honekin batera ere bai bertako eta hemen eta egungo ba artista ugari ditugu, ez? Garikoitz Mendizabal, txistularia, Sorena, ere bai txistularia izan ditugu bertan gurekin, Beltran ebai gurean izan genuen ebai, eta bertakoak izan diran eta Zumarratarran dako agun Gorka Hermosa ere bai, ez? Akordiolari famatua eta internazionala, ez? Asko izan dira, Antiotik pasatu izan direnak, eta asko dira pasatu eta gero berrize bueltatu nahi dutenak. Eta horrek ebai pixkat esanguratsua da. Bukatzeko, esan beharra detena da, eta lehen hori bai, Zumarran bai izan dugu aurkezpen bat, bertako medioei, eta bertan izan dela, ez. Aurten daukagu, 6 ekitaldi dauzkagu, Zumarran Antion 5, eta batik hartu behitin, eta ekitaldi, esan beharra dana da, ekitaldi horrek bai, bakar batek ematen diola zentzua iraileko ekitaldi ezberdinetako esanguratsua izango dan honi, areta gehiago, 5 jardunaldi izango ditugu, 5 ekitaldi izango ditugu horrek zer nolako kalitatea izango duen Zumarrak eta Gipuzkoak pixka neurri hartzeko, ez. Bukatzeko esan, Alos Proiektu uste dela izango dana, okuartet, barkatu, izango dela Igartu Behitin izango degunak, eta horiek ebai musikaldiarekin, Antioko musikaldiarekin batera, boro bilduko dugu aurtengo Antioko musikaldia, 6 ekitaldi izango ditugu, ez da ohikoa, baina bai egia da, Foru Aldundiaren eskutik ebai apostua importantea egin izan degula aurten 35. urte horrenari ospatzeko intentzioz, ez. Honekin batera esan beharra dago, 5 larun bat horietan izango degula tartea musikaz gozatzeko eta bizitzeko gure altxor preziatu hortan, eta honekin batera ere bai Igartu Behitiko tarte hori. Eta, bueno, para concluir, un pequeño resumen, decir, no voy a quitar protagonismo a los que también tienen presencia y que desde luego para nosotros es todo un honor poder contar hoy en la Prentsaurreko para que nos expliquen un poco el proyecto de ellos también, lo que van a poder desarrollar en esos sábados de Antigua, pero desde luego decir que para Zumárraga es un honor poder contar con la Diputación Foral de Gipuzkoa, poder contar con la apuesta que en su día se hizo hace 35 años de abrir la música culta y las posibilidades de poder disfrutar en el interior de Gipuzkoa de esta música de calidad. Que este año tenemos la gran suerte de poder contar con 6, 5 en Zumárraga y uno en Ezkio, en Igartu Behiti, de 6 equitaldis, de 6 certámenes, o en este caso también de espectáculos de parangón, que cualquiera de ellos podría cubrir el mes de septiembre completo, pero que desde luego tenemos la gran suerte de poder contar con esos 6 actuaciones de primer orden y de calidad al hilo de todo el elenco de artistas internacionales, nacionales y nuestros que han pasado por Antigua durante estos 35 años. Sinceras gracias, eskerrik beroenak, Deniz, apostuagatik eta kasu honetan ebai maitzoiek gerora egingo ditugun. Y para concluir, decir que los conciertos son gratuitos, que también hay un servicio gratuito de autobús que sale de la parroquia de Zumárraga, cerca de Correos, a las 7 de la tarde, ya que todas las actuaciones son a las 7:30 en la ermita de la Antigua. El servicio de autobús también es gratuito para que también no haya motivo para no acercarse a la ermita de la Antigua y que desde luego intentamos poner todas las facilidades posibles. Y para Igartu Behiti, decir que el 6 de octubre la parada de autobús también será en Correos, será a partir de a las 5:30, ya que el concierto es a las 6 de la tarde en el museo de Igartu Behiti, en el Abar Museo de Igartu Behiti, como digo, a las 6 de la tarde. Si os parece, empezamos con Juan Mari para que nos explique un poco por dónde va Soinpeko Soinuak, que ya ha tenido su trayectoria. Sí, bueno, euskera. Radio Zumbezela, bai.
Bai, aipatu ez dute etxe horren magia. Eta nik uste, kasu honetan... Bai, horrela? Bai, bai. Markatu. Guk ere gure magia erbango dugula. Gure zuenpeko soinuak ere badu magia sobrane. Ez da emanaldi arrunta, ez da ikuskizun arrunta. Askotan ohituratu gaude hegoaldean, iparraldeko abeslarik, iparraldeko musikarik entzuten. Askotan egon gera hegoaldekok iparraldean gurea eskintzen. Horren honetan zehara elkartu gera. Urte oso bat pasatu genuen bakoitzak bere kartakeak usten, eta haber zerta jolastu genezaken, haber asmatzen genuen. Nik uste eta asmatu degula zuainpeko soinua zea duen mami horrekin. Hauzko transmisioa uste eta dala azpitituloa, zuainpeko soinuak, hauzko transmisioa. Estenatokian belaunaldi ezberdinak. Gaztena ni, bueno, da, zaharrena ni, Maideran esan gaztea, eta adin guztietako jendea, Euskal Herri osoko ez, baina txoko askotako jendea, elkartu gera, eta sortu den emanaldia ez da ez iparraldekoa, ez hegoaldekoa. Da, momentu batean, adibidez, niretzat magikonetakoa, entzun dezakegu Aralar inguruko hartzaileen Durunbele izeneko musika hori, Zuberoko jendeak kantatuz, eta hau da, Pirineo bialdeetako hartzaileen musika elkartuta, txori arrexinula, Durunbele, guzti hori txambelarekin nastuta, niretzat benetan gainerak nola eta emanaldi bakoitzean diferente ateatzen da, oso emanaldi librea da. Badakigu nondik nora jun behar dugun, baina ez nola jungo beran. Ba, egia da guretzat ere, guretzat emanaldi bakoitza, emanaldi ba, berezkoa da, partikularra da. Ez da arrunta, iparraldeko batek albokarako musika egitea, eta niko behar izatea arrek albokarako egindako musika. Ez da arrunta, iparraldeko dantzari bat, dantzari aparta direla, Gipuzkoako zortziko bat dantzatzen ikustea. Ez da naturala, etxeko pardantza nahitzea, baina zein egotzen dio musika, Beltranek. Hau da, alako nasketa bat da, eta, bueno, ikusi ez balima du, ez balima ezote, inguratu zaitzezte, merezitu eta. Magia, gehi magia. Oso ondo, Jomari, hori irailaren hogeita bian izango da. Aitor Imazek esplikatuko digu KUP koruak, KUP taldeak, zein emanaldi egingo duen irailaren hogeita bederatzean. Bai. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman Aldundiari ez, aurtengoan ba KUP taldeak kontatzagatik, 2012an izan ginen, aurrez, programa erabat desberdin izan genuen, Mendelssohnen monografiko bat. Eta guain honetan, ba, pixkat izango da musikaren historia, ez? Bueno, gu jartze gaituzte pixkat klasiko bezala, ez? KUP taldea beti da oso akademikoa. Eta izango da hori, ez? Ba, pixkat musikaren historia polifoniak, ez? Ba, izan duen ba, errenazimentutik hasi eta gaur egun arteko musika. Guzti hau zergatik, ba, pixkat gu ere azkenean guko daukagun erronka da hor Tolosako aurtengo lehiaketa. Eta ez, ba, gure rodaje horren barrun, ba, tartean dago hau, ez? Orduan, ba, izango pixkat, ba, gure rodaje horren ba, fruitua, ez? Dagoeneko ja, landua daukagu eta Taiwanen barren nahi biligea eta ja, ez? Programa eskainita dago. Baina, bueno, ba, azkenen ere basaten dana, ez? Ba, Antiguan izate horrek, ba, badu bere xarma hoi. Eta, bueno, ez? Ba, saiatuko gaz, bazkenik ere, ez? Ba, gure lanik onena egiten, ez? Azkenen beti helburu horrekin, baina azkenen ba, gozatzeko asmo horrekin, eta bueno, ustez, ba, musika hori ez, ba, behar dan bezala egiten, eta bueno, ba, Gabrielen gidaritzapean hortxe, ba, lan-lanik eta onena eskainiz. Batetik gaina, aurten 15 urte ditu KUPek,
Bueno, ez, ba, gure urte hurren baten barrun gaude, eta bueno, ez, urtea boro bila dihoa, eta tartean ba, Antigua izateak, ez, ba, azkenen ere badu bere puntu hori. Eta ba, pixkat izango da hori, ez? Musika denetik izango dugu, eta gure musikakin bukatuko dugu, ez, emanaldia, baina ba, pixkat hori, musikan rekorrido hori. Aurten, esan beharra dago, taldeak Aldundiak eskaintzen dituen diru laguntza berezi batzuen, ba, bueno, ba, hartzaile izan dela, batez ere, ba, bueno, salto internazional potentea eman duelako aurten, gira interesgarria marregunetakoa, nun egon zerate? Taiwan. Taiwanen egon zerate. Eta, bueno, oso esperientzi potentea izan dela, ez? Bai, bai, ez da esplikatzeik, bizi deuna, ez ez. Oso ondo, bueno, bukatzeko zeberi daukagu gurekin, Alos Kuartet izango da, kasu honetan ermitan ez, baizik eta igartu egiten. Uixe, ezinaten ikusten dugu imaginean antiguako berezitasune itzeiten, eta egia esan ez dago erreparatzea beste, baina egia dena da igartu egiten ez dala atzean gelditzen, ez? Tamainoa txikia izan egin, baina izugarrezko ba, estenatokia edo lekua guretzat. Eta gure guke han bertan emango deuna gehien bat izango da azken lanaren fruitua izango duke Garden gure azken lana duela ja 3 urte kaleratu genduna azkar pasatzen da denbora eta bueno zortea izan dugu 11 lekutan emateko baina gehien bat egia da mandegula formato handietan ba antzoki handietan eta bueno laguntzaileekin lagunekin ba txalapartariekin dantzariekin eta baita ere noizean behin izan dugu aukera modu akustikoan gure oinarrietara pixkat itzultzeko, ez, gure hasieratara eta kontzertu handiak ederra diren moduan txikiak ere kasi ere hobeak dira gutzat, osea bereziagoak, ez, modu akustikoan gure lana hain jendeatik hain gertu eskaintzeko aukera hori izatea, ba asko estimatzen dugu eta zer eta igartu behitu bezalako leku eder batean, ez. Guretzat erronka politxe izango da, esan bezala, 3 urte iraia lana aurkeztu gendunetik eta leku askotan izan gara, esango gondukeia lanaren azken emanaldiak ematen gabiltzala, ze atorren urtean Alos Kuarteteko 20 urte beteko ditu, eta buru belarri gaudeia atorren urteko ba, bueno, goza berri apsatzen, diska berri bat, ikuskizun berri bat, ospakizun handi bat, 20 urte ez baitira egunero betetzen, gu bezalako talde bat entzat, ez, ari laukote bat, lenguan, eta gizena komentatzen, gure taldekide batek. Saiatzen gara guk ematen degun, guk sortzen degun musika gure buruekin leial izaten, ez? Guk azken batean iturri pilo batetik edaten dugu, tradiziotik, joamarik bezala, musika klasikotik, minimalismotik, estilo pilo batetik, gaur egungo musiketatik ere, eta guretzat laukotea, ari laukotea da erraminta bat, guzti hori plazaratzeko eta gure musika propioa sortzeko, ez? Gure berezitasuna hori da guk gure musika sortzen dugula eta gure musika laukotearen bitartez plazaratzen dugula. Eta esan bezala nik uste jendeak asko gozatuko dugula igartu behitin, laukote bat hain gertu sentitzea sekulako plazera dalako, eta guretzat ba oso esperientzi politxe izango da, oso eskertuta gaude, benetan horako aukera bat emategatik, eta izango da, baina gure azken lan honen, azken txampa ba, benetan ondo bukatzeko, azkenean baitu gaman aldi batzu, baina bon, azken txampa bukatzeko ba, modu ezin hobea, eta atorren urteko ospakizun eta ba, proiektu berrie, baina indarrez eusteko, eta bueno, nik uste, ba, bueno, gonbidatuko nuke jendea azaldu da hilea Alos Kuartet ezagutzen duna, eta ezagutzen ez duna ere, ze nik uste disfrutatuko gula asko. Eskerrik asko, Xabier, hori urriaren 6an izango da, eta horrek urriaren 6an edo batean? 6an, urriaren 6an. Eta horrekin bukatuko litzateke zikloa. Hendik aurrera, galderak edo zalantzak edo baleude. Denargi. Garbi. Eta garbi. Osendo, zuen esker. Mi esker.